Ba, akatsa esango genukena da hezkuntzan banaezina dian bi kontzeptu diala, ezta? Hezkuntza eta akatsa, eta gehiago esango nuke bizitzan ere, ezta? Akatsak egitea ezinbestean egin beharreko ekidin ezina dan gauza bada, ezta? Kontua da akatsaren aurrean ze jarrera eta ze begirada hartzen duen. Eta gutxinez bi aukera badauzkagu, ezta? Akatsa ikusi leike ezinbestean ekidin beharreko zerbait moduan, edo ikusi leike aukera paregabe bat moduan aurrera egiteko. Eta bide bat hartzeak edo beste hartzeak guztiz baldintzatzen du ikaskuntza prozesua. Bera, eta prozesuarekiko motivazioa bera ere bai, ez? Orduan, marko honetan saiatu gara akatsaren inguruko bigarren begirada hau eskaintzen, ez? Akatsa ekidin ezina da, ezinbestean egin beharreko zerbait. Hezkuntzak berak ere ez luke zentzurik edukiko akatsik egingo ez bagendu, ez ginake ikastolara etorriko. Beraz, garrantzitsua da jabetzea akatsa ezinbestekoa izateaz gain, aukera badala aurrera egiteko. Eta hor sortzen den galdera da, zein da hezitzaileon rola eta egiteko akatsaren aurrean. Orduan, hor urtetako inertzia esango genduke daukagula, lehen aipatu dugun lehen begirada hortatik, ezta? Akatsa da perfekzio horretatik eta ideal horretatik urruntzen den zerbait, beraz ekidin egin behar da. Bigarren begirada honek hezitzaileari eskatzen diona da ikustea erantzunak eta emaitzak desberdinak izan daitezkela, egon leizkela erantzun eta emaitza kastunak, baina bide guzti horiek eraman gaitzaketela ezagutza bera eraikitzera. Beraz, hezitzailearen egitekoa kasu horretan izango litzake beldurra beharrean ausardiz eta askatasunez eta irekitasunez gonbidatzea ikasleak erantzunak ematera eta bideak topatzea ezagutza bera eraikitzeko, ez? Eta hori guretzako garrantzitsua da eta horregatik jaso dugu markoan. Eta bi begirada hauek eragin oso desberdina dukate ikaslearengan, ez da? Hezitzaileon edo helduon akatsarekiko begirada ekidin behar hortatik abiatzen bada eta perfekzio hortatik urruntzeko moduan ulertzen baldin badugu, segura asko hori ekiditen saiatuko gara, era batera edo bestera zigortu egingo dugu, nahi edo ez, eta honek orduan ikaslearengan eragiten duena da beldurra, ekidin nahia eta hurrengo batean saiatzeko motivaziorik ez izatea, ez da? Aldiz, bigarren begirada hontatik jarduten dugunean eta akatsa aukera bat moduan ikusten dugunean laguntzen diogu alde batetik hezitzaileak berak, hezitzaileari berari laguntzen dio ikusten non kokatzen den ikasle bakoitza eta hortik nola lagundu bidea egiten eta ikasleari berari ere laguntzen dio alde batetik bere konpetentzia sentimentu hori gainditzen, sentitzen gai dela akatsak gainditzeko eta motivazio hori mantentzen hurrengo batean ere saiakera egiteko, ez da? Beraz, akatsa oso ondo kudeatu beharreko gai bada gelan, hezkuntzan oro har.